Maskara medikoak edo kirurgikoak arnasbideetako tantak irtetea mugatzen du, eta, beraz, birusa beste pertsona batzuei transmititzea eragozten du. Behar bezala erabili. Jartzeko, urrats hauei jarraitu. Hartu aurretik, garbitu eskuak. Hartu maskara beti goma edo zintetatik. Alde iluna beti kanpoan dagoela jarri behar da. Jarri sudurraren gainetik. Zintak baditu, lotuleenen gogoikoa, belarrien gainetik, eta, bigarrena, darondoan. Luzatu eta jarri maskara kokotsaren azpian. Doitu maskararen sudurreko klita. Betaurrekoak erabiltzen badituzu, beti joango dira maskararen gainetik. Maskarakaoa, sudurra eta kokotsa estali behar ditu. Saiatu ez ukitzen jantzita duzun denboran. Kentzeko, urrats hauei jarraitu. Garbitu eskuak. Jaso kokotsa eta hartu maskara goma edo zintetatik. Tolestu maskara erditik, eta saiatu ez ukitzen kanpo aldea. Bota zaborrontzira. Garbitu eskuak berriz. Zer ez egin maskararekin? Maskara nola erabili jakitea bezain garrantzitsua da zer ezten egin behar jakitea. Alderantziz jarri, beti alde iluna kanpoan. Sudurra estali gabe eraman. Maskara lepoan jarri. Jarrita duzula ukitu. Aurrealdetik kendu. Poltsikoan sartu. Maskara behar bezala erabiliz gero, birusetik babestuko gara. Egizu zure eta guztion segurtasunagatik.